Ibaizabal ibaia. Ibaiaren deskribapena, kokapena Bizkaia, luzera 63 kilometro, arroa 416 kilometro, emaria 18 metro kubiko segunduko, iturburua Arrazola, ibaia hoa Bizkaiko golkoa. Ibaizabal ibaia, Durangotik igaro eta Nerbioi ibaiarekin batuta, Bizkaiko sistema hidrografikorik zabalena sortzen duen ibaia da. 416 kilometroko karatu arroa betetzen du, Nerbioi ibaiarekin batzen den arteko arroa barne hartu gabe. Kokatu zuen ibaia. Ezin berdin hartzen dute parte, jatorrik Zumelege izena duen ibaia da. Elorri inguruko errekastoek elkartzean sortua. Atxondora heltzen Arrazola erreka biltzen zaio. Anbotoin jaiotzen dena 1186 metro eta Ibaizabal izena hartzen du. Amaidon Altxarte eta Oz 1026 metro eta Bainazar menditik gazten diran hainbat erreke sorturiko Zaldu ibaia, Bilbon Kadagua eta Erandion Azua ibaian elkartzen zaizkion Aririk eta Portugalete eta Getxo bitartean itsasoratzen den arte. Ibaiadarrak, ezkerretik begiratuta, Bainadik erreka, Arrati ibaia, Idutzi ibaia, Oba erreka, Nerbioi ibaia, Kadagua ibaia daukagoz. Eta eskuinetik begiratuta, Arraki erreka, Manuga erreka, Oromillo erreka, Larrea erreka, Larrabetzu erreka, Azua ibaia, Gobela ibaia daukagoz. Amaitu da! Egilea Saio Apando.